egia del rio etorriko zaigu eski mediatizatua izan zen performance bat joan den udaberrian Bilbon garatu zuena gaztelera ahantziz bizi izan zen hilabete batez Bilbon eta ze konatzen ikuzun zuri hitza ongi etorri. Eskerrik asko zuei etortzegatik eta eskerrik asko topaguneko lagunei gonbidatzagatik. Gaur, behintzat entzun dugu hemen ekintza performatiboak, performance eta performatibitatea. Ez dira gauza, oso gauza ezberdinak dira. Adibidez, zuek igual ekintza performatiboak egiten zituzten, ezakit horrela izen hori ematen ziten, baina nik neuk asmoz performance bat egin dut, igual ingelesek esango lukete performance art, alegia, psikogo eta batzuetatik, artea erramienta politiko bezala ulertuta. Gutxi gora bera, nik uste performancea, ekainean burutu nuen performance hura, hemen dagoen jendeak, uste ezagutzen dula, eta horregatik ahaleginduko naiz eta beste diskurtso bat ekartzen. Orain arte, inon aipatu ez dudan arrazoi bat. Eta arrazoi hori lotuta dago performatibitateari. Hemen gonbita egin ziatenean performatibitatea zuen eta nik pentsatzen duen, ostia, ze ondo, hizkuntz performatibitatea. Eta hortik helduko dio. Pixka bat lehendabiziko parte igual teorikoa hau da, eta zehatuko naiz lanik eta menuan, eta gero irakurriko dut, ponentzia bat idatzi dut, eskatu ziaten, eta ez galtzeko irakurriko dut. Beraz, hasiko naiz. Lehenik eta behin, abenduan burutu zen feministaldia, eta ekarri nahi dut lehenik eta behin, anplazatu zen aintzin solaz modukoa, irakurriko dut, hora gertuko zaizue, ezarritako hegemonien aurkako borrokak ezaugarritzen du diskurtso feminista. Eta status quoak, egungo botere harremanek sortu eta normalak balira bezalako hamaika indarkeria erakusten dizkiguten konbentzioak ditu oinarri. Indarkeria horiek desnaturalizatu, lehen loreak aipatu du, eta botere harreman horiek irauliko dituzten marko teoriko eta praktikak sortzea izan da feminismoaren zereginetako bat. Praktika feministek ematen diren une beretik egiaren uste konbentzionalak kontraesanean jartzen dituen jakintza multzo bat sortzen dute. Feminismoa, amaitzeko, normalitatea eraikitzen duten jakintza horien guztien aurka eginez eraikita. Hitz klabeak. Hegemonia, botere harremanak, konbentzioak, natural eta normal itxurako indarkeria, desnaturalizatu, irauli, marko teoriko eta praktikak, pausitan jarri konbentzionalak. Orduan, nik neronek nire baitan, feminismoa zioen dien tokian, euskalgintza ikusi nahi. Eta feminismoaren diskurtsoa eta praktikak, nik nire ikusi nahi, euskalgintzaren diskurtsoa eta praktikak. Zakit horretan gauden, egia esateko da, ez daki dala, bai? Baina niri hori oso interesantitzen zait. Eta nik uste euskalgintzak be hortik jo lukela. Eta agian esango didazue, diskurtso hau, egon badala eta izan dala, etxepetzen lenguai pueblo aste, Pako Aristiren, euskararen isogarak, eta bai, eta egia da, bada hola ez da. Baina nire ez dakit feminismoan erraz haute ematen da hau. Euskalgintzan ez dakit. Eta feministaldian ikusi, izango nazpizkaten magoeko, diskurtsoa ikusi dudan digun bitartean, euskararen mundua, ezen ez euskalgintza, baina euskararen mundua erditu den azkena izan da Txantzangorriana. Bai, hori da, Txantzangorria entzuten dugunean, euskeaz egin, bai? Imaginazu, Txantzangorria entzuten duzunean, ez izan matxista, bai? Bakita adibidez zabarra dala, ez da? Eta demagoko zabarra. Baina, ni nire
Eta uste dut gero bateako dela, ez da? Kampaina, berez, ondo hor liteke, ez dakit, eta gaina administrazioari olako gauzak egitea dagokio, ez da? Baina mesua, hor dagoen mesua, eta horrek mindu nau, eta ez da agertu hemen, eta pixkat harritu nau, ez da? Eta idatzita dago, eta argitaratuta da, ez dugu ezer inposatuko, ez dugu euskara inposatuko. Hemen inork benetan sinesten du subalternitate egoera batean dagoen baten bat inposatu aldula. Nik ez dakit horretan sinesten dugu, nik imaginatzen dut, hemen gaudenok ez dugula sinesten, eta nik ez dakit hori idatzi dutenek sinesten duten. Baina ez badute sinesten, ez dezatela, idatzi ez dezatela argitaratu, ze kriston mina egiten ari gara. Baina izugarria da. Eta honek, hau guztia agertzen da, masa komunikabidetan, denok barneratzen dugu, eta ondoratu iten gara subalternidade horretan, ez da? Oso peligrosoa. Bueno, jarraituko dut zer izan da inciso bat. Beraz, iazko ekainean, burutiriko performantzea. Asmoz, feministaldiaren manifestu horrekin, alegia, marko teoriko bat, eta praktika zenbait hizkuntzari lotutako natural eta normal itxurako jokabide batzuk aztertzeko, horrela esan dezake. Pixka bat sartzela dabi, bilingual transituak deitzen zen, bilinguan, alde batetik jokaleku bat behar du performance batek, eta nik erabaki nuen Bilbon bizi naizelako, hizkuntzarekin nahikoa daukadalako Bilbon, eta hiria da, gune urbanoa, interesantea, eta gainera euskararen bilakaeran oso emaitza interesanteak eman dituena, ez da? Beste alde batetik bizkuntzatan, euskeraz, eta euskeraz bakarrik, nik alako afazia bat jasan nuen, baina iruditzen zitzaidan, ingelesa interesantik izan zitekela, arrazoi besterik ez bategaitxik, ze kriston pisu hartzen ari da, ala espazio sozialean nola simbolikoan, geuriria bai eta geure bizitzetan. Eta gero, bilingual, jarrera positibo batekin. Hori oso importante ditzen zait, ez da? Ideia horiek zabaltzen ditugunean, positibitik, posik eta aktibo, eta ni hori interesanti, ez da? Eta gero, agian aukera izango dugu, nik erdaldunak edo etorri berriak edo banituen buruan, ez da? Eta orduan, nik hor bai ikusten dut jarrera positiboa. Eta gero beste alde batetik transituak, latinez bi aurrizki, alde batetik zeharkatu eta bestaldean. Eta ni gaur egun, eta, ideien mailan transmodernitatea, transfeminismoa hori gustatzen zait, ez da? Ze ideia bat ematen dit, nolabait esateko, zeharkatzea haratago juteko. Eta nik dute euskaldun guztion gogoan asmoan edo behintzat hemen gaudenon asmoa da, haratago jo nahi degula, ez da? Horregatik. Sin más, galdu naiz, barkatu. Eta, transituak hori, performantzea bakarrik transituan, flaner baten moduan, ibiltzen, irian, bai? 24 orduz, gero zautuko dut hori. Bale. Albuntzea eta performatibitatea. Hori. 2008an, martxan jarren parte hartu nuen Pripublikarrak kolektiboarekin arte eta feminismoa uztartzen zituen desagertu da. Kolektiboarekin proiektu oso interesgarri batean, makroproiektu batean, asmatzen ditugun eta esarriak izan zaizkigun rolei buruzko gogoeta egin asmotan. Zehazkiago, praktika artistiko garaikiden bidez, generoak aztertzeko asmotan. Eta guretzat, praktika artistikoa politikoa da. Bestela ez daka funtzik. Egin genuen logoa. Polita. Proiektu hartako atal bat, mintegi bat izan zen, genero eta gorputz ekoizpenak, gazteleraz representación de géneros, reproducción de cuerpos, eta bertan 11 galdera plazatzen genituen, adibidez batzuk.
zer da gizon moduan jardutea, zer esan nahi du emakume izateak, nola jokatzen dute eguneroko bizitzan, nola jokatu nahiko nuke, zenbat rolekin jarduten dut, nolakoak dira onartutako binomio horrek hartzen dituen role ezarriak, nolakoak dira baztertzen ditugunak, zer dira binomioak indartzeko gizarteak erabiltzen dituen ipueloak eta referenteak, nolakoak dira generoan arteko eta genero barruko botere harremanak, badu generorik botereak, bueno, 11 galdera. Eta horretarako, dispositibo batzuk sortu genituen, haietako bat izan zen argazki lehiaketa bat, mundu osoko 1000 lagunek parte hartu zuten, eta, bueno, okerrez banago, Maria Llopis Valentziarra horre Girls Gurai Porno taldeko fundatzailetako batek irabazizun, eta oso gauza interesantea. Orduan, ni neu hasi nintzen ere artean, hori pentsatzen digo, pues, igual, olako gauzaen bat be, ekarri alda hizkuntzara, ez da? Artean, arte eta feminismoa, pues, 70ko hamarkadan hasita, Martha Rosler edo Judy Chicago, edo Miriam Zapiro, geroago Gerri Agel, Sunny Sprinkle, bai. Hor egon da gauza bat, egon da mugimendu bat oso interesantea emaitzik aragarriak eman dituna, da? Eta egun, pixka bat hau esaten ere kokatzeko. Horren, hori izan zen, abiapuntuetako bat, ez da? Gogo eta horiek. Orduan, rolak hartan, genero performatibitatearen ideia zegoen. Nirean ere egongo zen, bai? Lehenik eta behin, ni generoa, eta generoan, eta aipatuko dute gauza pare bat, baita ezberdintzeko performatibitatea eta performance. Performance, nirean, aldez aurretiko gogoeta batzuk, onak, txarrak, berdin dit, kokaleku bat, jokatzeko, performatzeko, eta gero, zabalik utzi. Nik uste hori dela performance baten ezaugarri nagusietako bat, nagusiaz bada, ezta? Utzi joaten, bai? Eta ea zer ekartzen den. Eta gero, performatibitatea. Eta hau, performatibitatea, bueno, pues performatibitatea, deno dakigunez, pixkatzen irakur dut, aritze bat da, egite bat da, baina zedozein aritze, zedozein egite, ez da? Ez da inoiz modu isolatu baten ematen. Genero performatiboa dela esaten dugunean, esaten ari gara, hain zuzen ere, norma sozial batzuen araberako aritze errepikatu edo reiteratiboa dela, ez da? Eta, sari, lehen aipatu du Iñakik, sari eta zigor sistema baten barruan aritzen gara. Hori, hizkuntzare ekar dezakegu, eta hori zen, hain zuzen, nire asmoan. Orduan, bueno, nik ustute ondo nada. Bizkat azeleratuta. Orduan, generoarekin amaitzeko eta pixkat beste gauza bi esateko, pixka bat, beraz, errepikatzez, egite edo ekintza performatiboak natural itxurako bilakatzen dira botere diskurtsoaren baitan. Zut hori, espadakigula. Orduan, hori buelta ematen badiogu, genero arauak agerian usten dituzten ekintza performatiboen bidez, lor daiteke evidentzian ustean menperatzen gaituen diskurtso hegemonikoa. Hori Judy Butler eta garbi, ez da? Orduan, genero ez da hizkuntza, hizkuntza ez da generoa, baina neukere nahi nuen besterik performatu, neukere nahi nuen besterik jokatu, evidentzian usteko menperatzen gaituen diskurtso hegemonikoa. Eta menperatu, ni neuk behintzat ikasi dudan zentsuan. Ni, soziologa naiz sortzez, eta... Bade? Sortzez, ez dakit. Sortzez ez. Bale. Bale. Ez, baina egia da, barkatu, Osea, Gramsciren zentsuan, alegia, euskaldunok, zentsuko edo zentsuzko, common sense, ikusten degula, erdaldunek errealitateari buruz egindako definizioa. Eta hori egia da, osea, guk, holan, hori gertatzen zaigu. Orduan, txantzangorean ikusten dudanean,
benetan zutan jartzen naiz, eta oso minutan nago batez ere lagun batzuek horretan parte hartu dutelako. Bai, esaten, ez dugu inori euskera inposatuko. Ufa. Osea, oaindik horrela ibiltzea. Osea, kriston kaltia da, zego hemen gauz 80 lagun, baina horrek dakan proiektzioa, hori da, aingura bat ez, hori da, karga de profundidad, ez dakizan esan. Orduan, Samarrek oso ondo jasotzen du, Samarrek esaten du ironiaz, esan ere, euskaldun elebakarra izatea, hipotetikoa, kaltea litzatekela iztunaren beha entzat. Orduan, besterik performatu, hori zegoen asmoan, oaindik ez naz abiatu kalera, naiz oaindik gogoetan, eta besterik performatzea, jokatzea zen, 24 orduko euskaldunera hurbiltzea, 24 orduko euskaldun bilakatzea. Alegia, subjektu teoriko bat eraikitzea. Eta subjektu teorikoak eraikitzen ditugu hain zuzen ere, herramienta politiko gisa. Hori izan ideia, bai? Eta subjektu teoriko hori, lehen rolin-rolakekin, agertutako galdera batzuk ere planteatzeko. Batzuk adibidez, subjektu berari buruz edo identitatea, eraikitako subjektuak aldira iztunak, nola eraikitzen dira, espainoldunak, frantsesdunak eta euskaldunak, zerk eragiten du bereziki eraikitze horretan, eraiki albadira, deseraiki aldira, zer da euskalduna izatea, zer da espainolduna edo frantsesduna izatea, euskalduna erdalduna, esartzen du binomioak portaera ezberdinik, zelan azpimarratzen ditu binomioak botere harremanak, zer dago jakitetik haratago, zalantzan jarri behar dut tipologien binarismoa, alegia euskalduna erdalduna binomioa, hizkuntzarik dagokionez, zeintzuk dira errepikatzez natural itxurako egite performatibo nagusiak, nolakoa da natural eta normal itxurako egite performatiboak sortzen edo ekoizten dituen nire testuinguru soziala, nola elikatzen da botere diskurtsoa, bagara matzate euskalduntze praktikek botere praktika diskurtsiboak hankaz gora jartzera, zeintzuk dira hizkuntz identitateak eta hizkuntzari lotutako errealitate sozialak eraikitzen dituzten prozesuak, zein izango da nire egiten irakurketa, performancean, zein izango da nire egiten irakurketa, nola interpretatuko dituzte hurbilekoek, familiakoek, lagunek, ezagunek, eta ez ezagunek kakotxartean ezoiko portaera horiek, eta 11 galdera. Eta azken galdera honi lotuta oso gauza interesantea, eta honek ekarriko gaitu Bartezen gana, gaina ari gara performatibitatea, Austin Derrida, Bartes. Eta Bartesek esaten zuen, autorea hilda da. Autorea hilda da. Alegia nik nire nobela idazten dut, eta amaitzen dudanetik, edo gitxienez argitaratzen dudanetik, ja nobela hori ez da nirea. Bai? Hori denok ulertzen dugu. Orduan, hori ere gertatu zitzaidan performancean, oso gauzak bitxi izan zen, nik egia esateko nekien zenolako jartzuna izango zuen, baina behintzat euskaldunen artean nahiko jartzun handia eukizauan. Eta oso gauza bitxiak gertatu ziren, eta jende asko jarri zen nirekin harremanetan denetarik proposatzeko. Adibidez, iparraldetik, etorri ziren ikastola bateko aurrak eta, esperientzia ezagutu nahi zuten, eta baina ingelesez bizi Bilbon esperientzia hori, Bilboko jaietan konpartza bik esan zidaten nahi zutela burutu egun bateko performance bat, eta digo, hori ez da nirea. Eta, asko. Eta azkena izan da, egian ari dira, hainbat astez, jende asko, txandaka, probatzen, euskera bizitzen ari da, baina aldi berean ere esperientzia partekatzen, oso interesantea ez dakit, egiako inor dagoen hemen, bai?
harremanetan jarri zinetenekin, eta bueno, esan edut, horre ja bere bidea egin du, ez da? Igual nik asmo batzuk dituen, baina, bueno, hori azkenean bakoitzak eta ondo. Bueno, gero igual hitz egingo du horretaz. Vale. Baina, vale. Bai, azken anaz, bueno, orduan, Euskaldun baten modura 24 orduko hiztun bihurtzeko zorian negoen hartan, funambulistatzat hartzen dintuten, Euskaldun funambulistatzat. Eta hasieran lagun batzuei bakarrik esan dituen zer egiteko asmoanakan, eta orduan, esan burutik egin alzaik. Baina, bale. Bilboko alkateak berak, performantzia amaitu nularik, galdetu zioten, zer nola zeitzon egindakoari, eta esan zuen jarrera radikala zela. Neurri batean bada, lagunek esatetzen, tio, ufa, eta bale. Baina, karo, euskaraz bizitzea jarrera radikala, bueno, nola begiratzen dugun, ez da? Orduan, beste galdera batzuk, etorri zitzaizkian burura ja, astear nengoela, jai batekin abiatu nintzen, Lore etorri zen, ondo pasatu genuen, nahiz eta euria barra bota zuen, festa batean. Erdalduna definizioz egun osoko bada, beharrote du Euskaldunak ere pareko egoera hizkuntz tipologiari usteko? Hori, hor botatzen. Erdalduna egun osokoa bada, eta erdalduna da, geuk eraikitako gauza bat. Zaki noiz eraikiko zen, nori buratuko zitzaion eta zein mendetan, baina erdalduna da Euskaldunon eraikitze bat. Erdalduna egun osokoa bada, zer da Euskalduna? Definizioan Euskaldunak egun osoz ere behar badu, ezin dezko. Baina behar badu, zer izan naiz orain arte. Orain arte, Euskalduna izan ez banaiz, nolakoak dire Euskaldunak. Zein da Euskaldun baten egunerokoa? Nola bizi da? Eragaitza, alazki erraza da haren bizimodua. Nola hartuko ote naute bilbotarrek. Hori datzita zen, ziren nire gogoetak. Eta gero beste 11 galdera danak zehatzagoak edo mundanagoak. Espazioi lotutako galdera, gain hizkuntz, askotan esaten dugu, frantzez espainola, albo hizkuntzak, ez, kodu izagirrek esaten duzu garbi, ez, gain hizkuntzak, eta termino hori ni gustatzen zait. Gain hizkuntzekiko harremani buruzko galderak, eguneroko zereginei buruzko galdera, jarreri buruzko galderak. Eta murgildu nintzen, eta ja, kalera batean nintzen. Orduan, egitearen ideia lotu nintzaion. 4 erreferente. Alde batetik, bata pertsonala gustatzen zaidalako, Lauren Zarabiakua, egolatra, baina nahi dezuena. Baina, zikera, esaldi batzuk, borobilak utzi zizkigun. Ezer ez dago idatzita, neuk idatzi arte, neuk idazten ez badut. Joseba Sarren Aindia, gehiago naziari buruz, bueno, moroak gara belaino artean. Ez gara moroak, Euskaldunak ere ez. Ezer ez garelako erabaki dezakegu zer nahi dugun izan eta zer nahi dugun egin. Ez gara ezer, egin arte. Ez dugu ezer, ez dugu egiten ez badugu. Egitea bai. Loreak, Korrikaren testu politiko eder hartan. Auzia ez da izan galez izan, nolako edo lako izan. Kontua ez da hori, kontua egitea da, egitea. Egiten duguna gara. Izatea, egitea da. Eta Judi Butler, adibidez, egiteaz, desegiteaz, hau ni neuk jarrita horrela, desegin ahala gara edo desegiten duguna gara, proposamen moduan. Beraz, nik, pasatu, hauxe nuen abia puntu. Alde batetik, 24 orduko Euskalduna, alegia, subjektu teoriko bat, eta gero beste alde batetik, arituko zen egile desegile bat. Igual pasatuko dut. Ni finean,
euskeraz bizi nahi du, goiburu hori, ezta? Euskeraz bizi nahi dut. Nik euskeraz bizi nahi nuen. Edo hobeto esan da, euskeraz ere bizi nahi nuen, ze euskeraz ere bizitzea, esan nahi du, 24 orduz hiri baten aukera izatea bizitzeko. Orduan, guk askotan, erabilera, azken aldion, azken urtetan, erabilera suspertu guran gabiltza, eta Bilbokoa, nik dazkadan datuak behintzat 2011 arte, azken 20 urtean, erabilera alatzekoa, nolakalekoa, 3 bueltan dabil. Horrez aurrera, ez atzera. Baina niri performancean, gauza bat gertatu zitzaidan, eta uste interesanta dela. Nik ez nituen erabiltzaileak behar. Nik behar nituen hiztunak. Osa, hiztunak, kontuz, nik nituen euskeraz gitzi ondo zeo zer zekiten hiztunak. Zatik nik neuka aktibatzen dituen. Bai? Orduan, zein da Bilbon eta justizia soziala zari gara, gitzieneko hori, nik esango nuke gitxienekoa dela, eta ez umeak, zeni umeekin ez naiz harremantzen, koldo zoazena, ez, koldo laguna da, lehen batek aikotu du, 180. Nik uste hori be, maigainean jarri barko genuk, ez da? Hemen dago lasefer bat, ez, nik, osea, justizia soziala, nik bizializateko behar dut norekin hitz egin. Oraindik tamalez oso urrun gabiltza. Eta gaur-gaurkoz Bilbo hiri atopikoa da. Bai, atopia da, soziologian, eslekutze bat. Eta hizkuntzari bagozki hori, Manolo Delgadotik hartute, hori izango litzateke, hiriarekiko frustrazio sentimentu bat, gaizki sentitze bat. Zenek eta hiriak, erduz ez du ordezkatzen, inondik inora, utopiak eskaintzen digun amesturiko paradisua. Zein da gure paradisua? Gure ametsa. Zein da gure ametsa? Bilbo euskaldun bat. Baina zorionez gu aspaldi, ez gara ametsean, ez da ametsetan ere. Gehiago gabiltza, lokatz artean geuk erabekita, loreak dioen moduan. Geure tokia lokatzetan dago. Plazan eta erdira ekartzen hizkuntza fera. Performantzea finean, gura zebaitzen periferiara abiatu, erdigunera sartu ahal izateko, bestela jai. Zergatik dio lehendakari batek, ze lehendakariak ere botatu, ez diola inori euskara inposatuko. Zergatik dio Bilboko alkateak 31 egun euskeraz bizitzea jarrera radikala dela. Zergatik ere euskera tiene que echar la pera, horatuko zuen hori. Zergatik txantzangorri batek gonbidatzen gaitu euskaraz hitz egitera. Inposaketak, jarrera radikalak, udariak eta txantzangorriak. Hori ez da, baina hori ere bada. Hain dugu barneraturik. Inposaketez, jarrera radikalez, madariz eta txantzangorriz mintxo direnak, euskalduna dira, gu geu gara. Eta ez da, inori egin nahi dudan kritika bat, baina da, alerta bat. Laurero. Performantzea hortik zijoan, eta hortik ere ekarri ditu emaitza positiboak nire ustez eztabaidarako. Amaitu nuerako, batek baino gehiago, euskaldun, zein erdaldun, eta nik somatu nuen inguruan, arnaz hartuko zuen, sakon eta bere baitan esan, gizajoa, amaitu zaio fikzioa, subalternitatera bueltatu da, historian barrena Errusiako frontea konkistatzen ausartu direnen gizara. Hoizumatu nuen. Eta behar bada, baina transitoa buruturik, nontarteka pertsonaia eta pertsona naztu eta lausotu ere egin ziren. Eta non agian euskaldun sartu nintzen, baina trans-euskaldun irten nintzen. Eskerrik asko. Mai inguruan parte hartuko du Lutxo Goraintxe, galdera edo bat da han. Bitartean abra dute loreak eta txerrak onara hurbildu.
Bai. Arratzalea Lutxo. Egia esaten maizut, bada urterdi performance abiatu zinduetik. Oso zehatz jarraitu nuen. Zurekin gauza perela komentatzeko gogoa nuela. Nahiago nuen kafe baten buelta, baina tire. Hemen aparatu zaitu eta hemen aprotxatu. Danan probi bat egin nahi esan nahi zuen. Etxasula inoa kritika bezala hartu, kontu pare bat argitu nahi baina. Vale? Ez dut inolako meriturik entzen zure jardunari, baina hor bada pare bat gauzatxo zizkenak argiratu. Batetik, implizitoki zure performancean emetzako esaldi baten adierazten zenuen, bai, ointxe aipatu zu, fikzioa barietzazoa da. Adierazten zenuen implizitoki izan, beste inor euskera sarituko espalitz bezala Bilbon. Eta nik, eta eskritika bezala ez da gutxisteko ere, gehiago gitarra batekoa, argitu bari zut, bagarela bilbotarrak urteak damatzuna egunero euskaraz bizitzen, saiatzen eta askotan lortzen Bilbon. Espaitegitik, komisaldia, pasatuz ogitegitik. Bagarela, eta zentzortan igual performanceak algo eragina izan zezakeela, zubilitako lekuetan, horrengo euskaldun, jardun osoko euskaldun bat, euskaltzale bat agertzen dena esotu duten performantzikotzat hartukoaz. Eta gero badago beste gauza bat asko zer pentsatu eman zidan, eta seguro gona otxarrak ondo ulertuko novela. Rola. Nik ez dut zango zelan egin beharko litzakeen, azteko lurra lantzen duenera dalako, eta neko ameritu daukazulako, baina bide batzuk zabaltzea lortu zulako, egiako aberpatu zu, prebioren zobatzaz goen, baina, hainbat erakunde, eragile, ari dira bide hori jorratzen, lehenagotik, baina gero bidearkatu egin da, zure eragina esker, zatien dio baten, Euskal Herria Euskara eta bil aktibazioan balekutan zertzen, deaktibai Euskari plataformak 200 pertsona alduntu, edo bintzat trebatu indituta jorretan, eta aldordoi zorionak. Baina bada kontuak, eta barri binut, eta nik ez dut ez nahi inor baloratzeko, ingeles hartu zenuen muleta bigarren aukera bezala edo ez, o beste izkuntza bat, o besterik ez, hori hogeratu zu, eta zeure lan noden, bale. Baina, badia momentu batzu zuen performancean, galdera zehatza da, ematen di sentsazioa, joan zara, esperimentu egitea. Banoa, eta ia zer topatzen duen, eta horrolatuen narama, kakotzen artean. Ez ote da asko zuzenago, euskaltzale batek eta euskaldun oso batek izan barko luken jarra mantetzen da. Exigitzea, zu zeu menpeko goran ez zaudenean. Adibide bi jarriko ziu, zeure performancekoak. Batza, bai, paketu. Batek laguntza eskatzen izunean pakete bat eramateko, eta azkenean implizitokin espresatu iten zaitu atzertatzen atartzen, zuri eskatu dizu, zu daukazu, bera dauka beharra. Eta, berak gainetik pasetan espretan zuzu, ez? Baina batez ere dirua tarteko dagorako, dentistaren gana sozenean. Aginlariak oso txarko erantzuten dizu, eta ematen du irentzitu zalda. Ferran Zuaik esaten du, zuk diruan dagoela poterea, maila handi baten, eta kotxe bat erostera basoaz, kopuran abera ere, ze euskalgitan hitz egiten nahi duzun ere aukera ezakezula. Ez da gia, ez da inoesterako, baina badago eragiten handi bat, ez? Orduan, zentzu hortan, dentistaren unean, zoazenean bezero bezala, ez ote duzun zeuke joso eta zeuke indarra hartu behar, zeuzanako bezero opera bizigalako zugandik eta horre planto egin, ez? Erpindi horiek ez oso argi datu, ez dira. Bai, entzuten da? Bai, ez da. Nik, ez da egiten, lehendabizikoa erantzuteko, nik ez dut uste, inoiz esan dudanik,
beste inor Bilbon euskarazko edo ia 24 orduko euskarazko bizimodua egiten dunik. Osea, ez dut uste hori inon agertu danik, inon esan dudanik, ze hori ez da horrela. Egia da, Bilbon, eta Bilbo bezalako gune urbano batean, euskara hutsean aritzea, bizitza normal baten zinezkoa dela. Zinezkoa dela, ze beti topatuko duzu baten bat, familiakoa, lagun artekoa, ez dakiela, eta orduan, zuzeu ja daukazu, bai, denda batea sartzen baldin baza, eta ni horrela jokatzen duen, pues bai, ez da, behartu, lehenitza, bigarrena, eta hirugarrena, eta berzela modatzen garen. Baina igual nire kuadrillakoa baldin bada, pues, eta txikitako laguna, saiatuko naiz erakartzen, eta bitxu, pozik nago, zezen asmoa, etzen horren beste euskararen militantziari lotutako gauza bat. Esperimentatzera, ez, zan gehiago igual soziologiari lotutako gauza bat. Baina pozik, talen aipatu dute erdaldunena, eta hori gero atako eta positibizatzena, nik gure kuadrillan, erdia baino gehiago erdaldunak dira. Eta lehendabiziko egunean festa baten genuen batek, baina hau da, hau peruarra, Luis, esan zuen, bani animatu behar dut euskaraz ikasten. Eta ikasi du, bai? Eta, ikasi du ez, barkatu, hasi da euskaraz ikasten. Baina, badakigu zein den Bilboko egoera, eta nik, halakorik ez dut izan, orduan, zan, hausnartze bat, zentsu horretan performance bat. Nik errespetu osoz, eta gaina hori guztut, toki guztietan esan dudala, nik euskalgintzari, eta batez ere Bilbon, sekulako errespetua ditot. Eta, zentsu horretan. Eta gero, bestie, nik ez dakit, aurreritzirik gabe plazatu nintzen. Bakit hori oso zaila dela, azkenean denok dauzkagu, baina, gogo eta batzuk eta plazatu nintzen, eta berze pasatzen da, baina ez dakit. Gero itxein godu.